Konfiantza pedagogiaren sakontze ikastaroan gaude hauetan, 3 egunetako ikastaro bada hau, 55 lagun inguru gauz elkartuta momentu honetan, eta bertan alde batetik konfiantzaren kontzeptua bera ulertzen eta horretan sakontzen gabitz, konfiantzan pedagogiaren markua bera ulertzen, konfiantzan pedagogia pertsona eredua eta eraldaketarako ereduaren arteko loturak egiten, eta oso aberatsa izaten ari da. Azkenengo 2 urte hauetan desente entzun izan dugu eraldaketa pedagogikoa batorrela. Baina nondik datorren da nora doan igual ikusteko beharrezko iruditzen zait horrelako ikastaro bat egitea. Gehien bat markoa zabaltzen laguntzen duelako. Udarregi ikastolantzat ikastaro honek hasieratik izan du ezohiko konponente bat. Irakasle talde handi xamarra etorri gea. Konfiantzaren pedagogiaren berri bagenun, nahiko indartsu txertatua dago gurean aurrezkuntzan, baina lehen eta DBH-ko hezkuntzakoak bagento zen ar bat piztuta. 3 egunen buruan, lehenengo egunetik egia esan, ar hori bihurtu zaigu ipurtargi eta gero itsasargi. Eta guretzat izan da zentzu bat, norabide bat, eta batez ere elkarrekin norabide berberari jarraitzeko aukera bat. Askotan uste du hezkuntza oso karratua dela, gizartea oso karratua dela eta egia esan ez da holan. Gizartea aldatzen doie, hezkuntza aldatzen doie, orduan uste dut edozen pertsona etorri bidala hona apur bat karratu horretatik ate batzuk zabaltzeko eta apur bat zalantzan jartzeko itxen duguena, oinarte zelan pentsau duen, hezkuntzan inguren zauko ben idea batzuk nik uste dut galderak sortzeko.